Erroman gara, leyendaren arabera Romulok fundatutako hiri eternoan. Berton aurkitu zuten aspaldi Caius Moconius Verus pretoriaren hilobiko inskripzioa. Idazkunak, haren cursus honorum edo karrera politikoa azaltzen du. Ari esker dakigu, Moconiusek Kristo ondorengo lehenengo edo bigarren mendean, 7. legioan zebililarik, baskoien eta barduliarren 24 hiriren errolda osatu zuela. Balio izugarrizko lekukotza zalantzarik gabe. Zaharrenetariko bat izateaz gain, gure lurraldeko herrien arrastoan jartzen gaitu. Ilobian nirien izenik ageri ezpada ere, Ptolomeo geografo greziarrak garai berean aipatutako 24 berberak izan litezke. Ez da hori jakina erromatarrek utzitako testigantza bakarra. Estrabon, Plinio, Tito Livio edo Julio Cesarrek ere hitz egin ziguten herriei buruz. Baina zoritxarrez, orduko historialariek ez zuten herri haietako lagunak mintzo ziren hizkuntzei buruzko aipurik jaso. Ezer gutxi dakigu Aitzinaroko euskaraz, eta beti ere erromatarren aldareetan eta hilarrietan agertutako hitz bakanen bitartez. Ezer gutxi ordea, asko da.